Jules Mulier, Oxobi, Nafarroa behereko bidarrain jaio zen, 1888 urtean. Seminarioan ikasle zelarik hasi zen bertsoak egiten eta Eskualduna aldizkarian argitaratzen. Oxobi, abade eginda, Lapurdin eta Nafarroa beherean izan zen erretore. Euskaltzale asko izan zituen adiskide eta lagun. Kazetaritzan lan asko egin zituen. Gure herria aldizkariaren sortzaileetako bat izan zen, eta bertan anitz artikulu eta poesia idatzi zuen. Euskaltzaindikoa zen. Bi poesi liburu dauzka argitaratuak. Bihotzoiu, Deiadar Negar, gazte garaiko poesiarik hoberenak biltzen dituena, eta Heiatik Zerura. Gizartea aldatuz joan arren, Oxobik maiz 19. mendeko gaiak eta idazkera erabiltzen ditu bere olerkiak taxutzeko orduan. Erabiltzen duen euskara oso da landua eta esaera motzak maite dituela igartzen zaio. Batzuetan, astun gertatzen bada ere, gehienetan arina eta leuna da. Poema bikainak egin zituen. Honako honetan entzungo duguna, Petirisantz, gosearen pertsonifikazioa, zoritxar sorta baten gainean egindako txantxa alaia da. Olerki bizi-biziak, alegi ederrak, esaldi laburrak, indarra undikoak, kontuz launduak, hori guztia aurkituko dugu Petirisantz olerkian. Etxeko zemen nintzen jaiki, dote gaitza nuen unki. Dote adit ba garbiki, traitralera laileri, dote adit ba garbiki, deabru zaharrak eramaki. Lehenik katu bat aineukan, lo zegoena zelauruan. Berak beharko krakadan, traitralera ilaleran, berak beharko krakadan, bisaguek dute dena jan. Gero, zakurrauta, xuriko, ezia, presti iziko, erbi batek ditito, traitralera lailero, erbi batek ditito. Neure astoa bizkar ertxi, auzoko sorora jautxi, enion kereta etxi, traitralera ilaileri, enion kereta etxi, jendarmeek didate ebatxi. Katu, zakur, astori gabe, kukuzoen nago jabe, soinean bigaltzapare, traitralera lailare, soinean bigaltzapare, txarrena hobea zahalke. Lau txampon nituen sakelan, ezarri ditut arranean, interesa topa dezadan, traitralera laileran, interesa topa dezadan, sekulorun santa sekulan. Thank you.